dakit. Gure herriko jendeak munduko nena dalako. Herrikoak garenok, nahiz eta asko edo gutxi egon, herriko jaiak guretzako beti bereziak dira. Kuadrien arteko sortzen den giroagatik, Augakoak direlako, munduko herri famatuena. Herri txiki bat delako eta ambientea da oso ona. Herrikoiak dira eta herriko jendea juntatxe egiten da. Eta delako momentua bakarrik gaudela herri guztia batera eta lan. Telefonoa itzali, denbora apurtxu bat ahaztu, eta begietara apurtxu bat gehiago begiratu. Guztiok harremantzea eta gozaltzea baina denak batera. Eta azkenean taldeak alde batera guztia. La morocha. La morocha. Que alguien saque a bailar a la morocha. Itzazargia testigu da. Hori da gustatzen zaiguna. Biarretaten jarraitu. Eta tragu bat eta bestaren artean, ura, baso bat hartu. Ohera joan baino lehenau, uredan, ibuprofeno da afaldute sartu oire. Tartekatu ez da? Bai. Tragua eta ura, tartekatzea. Kalimotxain erdian, botila bat edatea. Gaur oso lasai ibiltzea, ez dago besterik. Ura edan eta hurrengo astean ja fuerte torre. Eta ondo lo egitea. Gabon eta ondo pasan eskak. Eskerrik asko.